Kaixo, 2016ko udaran Salinasera junitzen. Abilezen ondoan daun herri txiki bada, eta bertan ospatzen da estatuko surf longboard festivalik handiena eta ospetsuena. Bertako lagun batekin diru zor bat daukan. Eta ordaintzera junitzanean, esan zian nahi zuela dirua hartu baino, skate longboard bat metro eta erdiko horietako bat nik egindakoa. Nik urtia da mazkit surfeko egurrezko tablak egiten, eta horrelako gauzetaz ez nun asko ikan ezagutzen. Baina, bueno, eskaera hori erronkatzat hartu nun, eta gaur egun 2 urte beranduago, abian martxan da. Jose Nazio Andrea nonaiz, getariarra, 52 urte, artizaua, eta zautzen egiten ditu surfa, skatea eta orekakin zer ikusia daukaten gauzak. Eta esango dezute, zaustik etorri eta surfa, ba ez, nik iten ditutan bezala beste inorek ez ditu egiten. Nik ezautzen detenik behintzat. Egurrez berdinak erabiliz, gauz arruntak bereziak sortzen ditut. Publiko zabala daukat. Aur naiz heldu, surfa hobetu nahi duenak, oreka landu, edo aisialdian besteik gabe ondo pasa. Abianen gauzak mimos egiten ditugu. Bertatik bertara, eta baita ere gaur eguneko abantaila teknologikoakin mundu guztira. Pixa blokeatuta gatu naiz. Barkatu. Dakat, enpresa erraldoiak dauzkat aurka, baina txikiak ezatia bere abantailak ere baditu. Ez dut produzio handi egiten, arriskuak justuak dira, trokelak, plantillak, diseinuak danan neuk egiten ditu, eta horrek laguntzen dit, pixka bat, merkatuen arabera frente edo aur errezago egitia. Nire sorte prozesuan ikusi konturatu nintzen, ez naukala erabili beharrikan material sintetikoak gauz onak eta iraunkorrak egiteko. Nik ez dut biltzen besterikan gauz naturalak edo ureztatuak. Ez dakat ez epoxikan, viniloik, ez errez. Eta bueno, nire asmoa da, euskaldunak bezala, onak bezala, kalitatezko goi-mailako lanak egin, eta konpromisua, eta hitza, eta nire helburua, nire lema da ezberdintasunean bizitzia.